16 sozietate publikoek osatzen dugu Nafarroko enpresa publikoen sektorea. Zeinek Nafarroko gobernuko bikaintasun teknikoko zentroak garen. NSP marka bateratuak errepresentatzen gaitu. Enpresa publikoen sektore orekatu, irainkor eta eraginkorraren alde egiten dugu apustu. Erkidegoaren garapen ekonomikoa indartzeko asmoz. Betekizun hau, sektore estrategikoak bultzatuz eta Nafarroko gobernuko departamentu desberdinen betetze politikoak lagunduz sustatzen dugu. Etor zaitez gurekin, Nafarroko sozietate publikoak ezagutzera. Nafarroako enpresa publikoen korporazioa, CEPEN. CEPEN, Nafarroako gobernuaren sozietate publikoen matrizea gara. Gobernuari berari eta gainerako sozietate publikoei barne aholkularitza eskaintzen diegu. Sektore publikoarentzako ikuspuntu estrategiko orokorra ahalbidetzen dugu eta bidenabar kudeaketa hobetzeko politika homogeneoak eta prozedura orokorra ezartzen ditugu. Era berean, parlamentuak enpresa sektore publikoaren kudeaketan parte hartzea baimentzen dugu, gure administrazio kontseiluan dauzkan ordezkarien bitartez. Tuterako nekazaritzako elikagaien hiria, CAT. Tuterako nekazaritzako elikagaien hiria, CAT, gure zerbitzu erkidetuei esker, proiektu paregabea gara. Amankomuneko azpiegituren gunea hiriaren bihotz energetikoa da. Bertan, lurruna, urberoa, urrotza eta oskarria ekoizten dugu. Eta 2 kilometroko aireko rak baten bidez enpresa guztietara banatzen dugu. Enpresa parkea aitzindaria nekazaritzako elikagaien katearen zerbitzuan. Bertan, modu iraunkorrean azpiegiturak eta zerbitzuak partekatzen ditugu. Honek enpresaren lehiakortasuna sustatzen du. Nafarroako enpresa eta berrikuntza zentro Europarra, CEIN. CEINen proiektu berritzaileak aurkitzen ditugu sektore estrategikoetan eta unibertsitateetatik, ikerketa taldeetatik, zentro teknologikoetatik eta abarretatik datozenetan. Gainera, haien konfigurazioa babesten dugu. Pertsonei ekintzailetza prozesuaren buru izaten laguntzen diegu, aberastasuna eta enplegua sortuko duten negozio propioak sortzen eta haien irudia agerian jartzen. Hazteko gaitasuna duten startup berritzaileak garatzea eta mailakatzea bultzatzen dugu ere. Nafarroako hizkuntzen autoikasketarako zentroa, CENAI. 2001ean sortu zen Nafarroako hizkuntzen autoikaskuntzarako zentroa, CENAI. Hizkuntzen ikerketarako eta hizkuntzak ikasteko metodologia berriak aplikatzeko. Berrikuntza didaktikoa eta hura hezkuntza sistemara eta Nafarroako gizartera eramatea dira gure helburu nagusiak. Urtero, 8.000 ikaslek egiten dute gure ikastaroren bat. Aurre hezkuntza, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzatik hasita, irakasleak eta administrazio publikoko langileetatik pasatuz, edo komunikatzeko gaitasuna modu berritzailean hobetu nahi duten guztiak barne. Nafarroako ingurumen kudeaketa, GAN-NIK. Nafarroako ingurumen kudeaketan Nafarroa erronka berriei aurre egiteko prestatuta egon dadin laguntzen dugu, bai gobernuaren eskutik, bai ingurumeneko hainbat sektoretan espezializazio handia dugun gure lagunei esker. Erronka hauek dira, besteak beste, klima aldaketa, lurraldeko biodibertsitatearen galera saiesteko beharra, natur baliabideen antolamendu integrala eta naturgune babestuen kudeaketa. Bestalde, Nafarroako baso estrategia eta ekonomia zirkularreko estrategia bultzatzen laguntzen dugu. Nekazal elikagaien teknologia eta azpiegituren Nafarri Institutua, INTIA. INTIA aitzindaria da berrikuntza eta ikerketa aplikatua nekazaritzako elikagaien sektoreko transferentziarekin uztartzen. Aholkularitza inpartziala eskaintzen dugu, saiakuntza sare indartsu batean oinarrituz, eta sektorearen errealitatea sakon ezagutuz eta esperientzia zabala izanez. Horrela, bideragarritasuna eta jasangarritasuna hobetzen laguntzen dugu, landa ingurune bizia mantenduz, ingurumena errespetatuz eta gizarteari kalitatezko elikagaiak eskainiz. Nafarroako zerbitzuak eta teknologia, Nasertik. Nasertikek 30 urte baino gehiagoko esperientzia du.
eta bere aktibo nagusia prestakuntza eta espezializazio handiko 120 profesional baino gehiagoko talde teknikoa da. Talentua, azpiegiturak, teknologiak eta pertsonentzako zerbitzuak gara. Nasertikek Nafarroa nazio mailan kokatu du sekuentziazio masiboko zentroarekin eta superkonputazio zentroarekin, eta lurraldea egituratzen laguntzen du banda zabaleko plana garatuz. Nafarroako gobernuko azpiegitura teknologikoetan erreferentziazko bazkide izan nahi dugu, eta gure erkidegoko garapen jasangarrirako proiektu estrategikoen eragile baita ere. Sekuentziazio zentroa, CPD, datu prozesaketa eta superkonputazio zentroa, San Kristobaleko telekomunikazio zentroa, Nafarroako lurzorua eta etxebizitza, Nasubinsa. Nasubinsan babestutako etxebizitzen sustapen publikoa dugu gure helburu sozialen artean. Navarra Social Housing Planak eraginkortasun energetiko handiko 524 etxebizitza eraikitzea aurre ikusten du. Era berean, gure ardurak dira, industria eremuak handitzea, eraikinen birgaitze energetiko integrala eta hiri birsorkuntza, lurraren garapen jasangarria, etxebizitza eta hirigintza iraunkor arloan Europako proiektuak erakartzea eta kudeatzea, eta eremu logistikoak eta garraiorako zerbitzu zentroak garatzea. Nafarroako kultur, kirol eta aisialdi azpiegiturak. Nikdo. Nikdon kultura, kirol eta aisialdi azpiegitura handiak eta arlo hauetako programak kudeatzen ditugu. 800.000 pertsonak baino gehiagok bisitatzen dituzte urtero Baluarte Kongresu Jauregia eta Auditorioa, Iruñeko Planetarioa, Larra Belagua Ipar Eskigunea, Nafarroako Zirkuitua, Nafarroa Arena Pabiloia eta Nafarroako Filmoteka. Halaber, Navarra Film Commission kudeatzen dugu, gure erkidegoan filmatu nahi duen ikusentzunezko munduarekiko lotura izanez. Nafarroako toki azpiegiturak. Nilsa. Nilsa, industriako eta etxeko hondakinurak saneatzeaz eta arazteaz arduratzen den sozietate publikoa da. Nafarroan, ia 200 araztegi eta 500 putzu septiko baino gehiago ditugu. Hondakinuren 98% araztuta dago, eta ez dago tratatu gabeko isurketarik. Horren ondorioz, ibaiak egoera ekologiko onenean daude erkidego osoan. Nafarroaren garapenerako sozietatea. Sodena. Nafarroako gobernuaren laguntza finantzarioko tresna da Sodena. Foru komunitaterako balio erantsiko enpresa proiektuak lortzeko eta garatzeko prestatuta dagoena. Gainera, espezializazio adimentsuaren estrategian elkarlanean ari gara. Gaur egun, 159 enpresa proiektutan hartzen dugu parte, horien artean zuzenean 108, eta 51 zeharka, arrisku kapitaleko 8 funts espezializaturen bitartez. Startup Capital Navarra. Startup Capital Navarrak enpresa proiektu sortu berriak edo etapako eztiarretan daudenak finantzatzen ditugu. Gure gehiengo partaidetza Sodenaren esku dago. 20 sozietate pribatu eta publiko baino gehiago lagun ditugularik. Potasas de Subiza, Posusa. Gure jarduera Sodenako langileek kudeatzen dute zuzenean. Halaber, Sodenak da Potasas de Subizaren administratzaile bakarra. Gaur egun, gure ondareko aktiboak kudeatzeaz eta Iruñeko arroan dugun instalazioetako ingurumena berreskuratzeaz arduratzen gara. Salinas de Navarra. Salinas de Navarra ekonomia zirkularraren, ingurumenaren berreskurapenaren eta industria birmoldaketaren adibidea gara. 1977an sortu ginen Potasas de Subizaren jardueraren ondoriozko gatz baliabideak aprobetxatzeko. Gaur egun, punta-puntako teknologia erabiltzen dugu Europako bezero zorrotzenak purutasun goreneko sodio kloruro zornitzeko, ura tratatzeko, elikagaien industriarako, industria elektrokimikorako eta baita giza kontsumorako ere erabiltzen dena. Trakasa instrumental. Kualifikazio handiko 400 langilek baino gehiago osatua, Trakasa Instrumental Nafarroako gobernuarentzat erreferentziazko enpresa gara eraldaketa digitalari, zerga kudeaketari, lurraldearen kudeaketari eta herritarrentzako arretari buruzko zerbitzu eta ezagutzetan.
Gure helburu nagusia Nafarroako gobernuari laguntzea da, bere jardueretan eraginkorragoa eta seguruagoa izan dadin, gizarteari ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzen lagunduz. Osasun, justizia, ogasun, katastro eta administrazio elektronikorako zerbitzu estrategikoetan balio teknologikoa eta berrikuntza eskaintzen ditugu. Trakasa. 38 urteko historia duen enpresa teknologikoa da Trakasa. Balio erantsi handiko negozioetan espezializatutakoa. Abangoardiako egoeran dago, bai Espainian, bai nazioartean, lurraldearen kudeaketan eta lurraldeko informazio sistemetan. Berrikuntzaren aldeko apostu etengabearekin, Trakasa munduari irekitako leihoa da Nafarroako gobernuarentzat. Atzerritik negozio zifrak ekartzen ditugu, kualifikazio handiko postuak sortzen eta mantentzen laguntzen dugu, eta gure erkidegoaren erreferentzia bikaina gara Europako foro, agentzia eta erakundeetan. Orain, gehiago ezagutzen gaituzue, gainera 360 graduko perspektibarekin. Nafarroko enpresa publikoen sektorea dago, Baztan bidasoan hasita, Erriberaraino, Lizarraldeatik, Pirinioraino. Sektorea 1300 profesional baino gehiago osatzen dugu kualifikazio handiko profilekin gainera. Gure ezagutza, gure esperientzia, gizartearen eskura jartzen ari gara, kalitatezko zerbitzu publikoa eskaintzen dugu, bikaintasun eta eraginkortasun handiko irizpideetan oinarrituta. Nafarroaren zerbitzura lan egiten dugu harrotasunez, hobekuntza iraunkorrarekin konprometituta. Honela jarraituko dugu egunez egun, gizatalde honen lan ona, inplikazioa eta profesionaltasuna gaurko eta biharko arrakastaren oinarri direlako.